egin behar dugu orain, Daniel. Esan dizute zera betxoko nire benetako izena. Hori ez da zure benetako izena, Fuck. Zasi berri horreken, ipar? Betxaki basoago bestela. Ikusiko gaituzte. Betxatu da zeluka da uste. Joder, hori ezer egin behar dugu, automatia apurtu iaz egiteko. Pelikuletan bezala. Nire autoko giltzak ditut. Nire autoko giltzak. Osake puta madre, bankuko zuzendariaren autoa lapurtuko dugu. Bai, etxean utzi zituen. Joan duzu. Osa, ez dakizura autoa non dagoen, no? Hanik zer dakit. Hemen bizi dela uste dut. Autoa ez da egongo oso urrun, ez da? Puta madre. Kendu paretik. Baina... Venga, sartuko txera, nik giratuko dut. Venga! Baina... Baina, non ikasi duzu hori egiten? Agian, irakasgai asko galdu dituzu irutu hauetan, ez? Bueno, baina kendu maskaria, ez? Kotxe barruan ez da derrigorrezkoa. Baina gu ez gara bizikideak. Eta ordu zer gara, Daniel? Zer gara zer? Bale, zuera hasiko zara tontoren egiten, ez da? Horretarako egin duzu guztia? Baina, zera, bi aldiz geratu gara, ipar, zer, ez dakit. Horretarako egin duzun, ez da? Kesatuko zara, gure bigarren zitarekin. Orain ulertzen dut dena. Baina, zer dena? Ba, beste mutil guztiak bezalakoa zarela. Hori da ulertzen duena. Ba, ez dakit nola hartu hori. Agian ez da horren txarra. Hau bai izan dela ideia txarra. Koldar hutsa zara, tio. Puto koldar hutsa. Duela ordu ordi esan nuen hori pentsatzen, Bera Daniel da. Eta ez dakizu zeinen zaila den hori. Ba Daniel izatea. Baina orduan kontzertuan egon zara. Gustatuko litzadake bera hemen egotea. Ze benetan, ez dakizu zeinen ausarta den. Eske begietan ikusten zaio. Begietara begiratzen diozu eta negua joan egiten da. Eta bueno, hau da. Uda berria heltzeko unea. Loratzen ikasteko unea, ausartak izateko garaia. Bueno, claro, uda etortzen nahi baldin badugu. Beraz, eskerrik asko etortzeagatik. Eta, bueno, hau da azkena, zuentzat, mi esker. Sentitu ziesean nintzela Ta behin itzarri nintzen Alde egin beharko genuke. Bihar hondartzara etorri nahi duzu nirekin? Edo, bueno, igual nahiago duzu mendira. Mendira? Bai, bueno, a ver, eske tabernak fijo petatuta daudela. Baina mendira nortzuk. A ver, nola nortzuk? Basueta ni, gubiok. A ver, tira, bai, gaurkoa ondo egon da, baina hortik gu esatera.
Esan bezala, kontzertua ostiral honetan izango da, 8:00 aurrera eta horrelako kantak entzuteko aukera izango dugu. Nik ez jakin nor naizen, oraindik naukat gogoan. Izerdiaren perfume paganoa, bueltatu didate gaurkoan, naiz eta batzutan nik ez jakin norra naizen, oraindik